Pollo asau con ensalada. Buen menú, señor. Gaur hasierako errez bat prestatuko dugu, antxoak vinagretara. Tarako osagaiak hauexek dira: antxoa kilo erdi, olioa, vinagrea, limoi bat, gatza, perresila eta berakata. Antxoekin hasiko gara. Lehen da bizi burua, barnealdea eta lepa azurra kenduz. Errepasatu egingo dugu gero ea espiren bat geratu bada, batez ere okeladun partean. Ezkerra garbituko ditugu ur askorekin, eta gero ontzi batean ura eta limoiaz jarriko ditugu kolore zuri-zuria hartu arte. Berriz garbituko ditugu xerrak ur askorekin, eta ontzi batetan jarriko ditugu lehen bezala gatza bota eta binagrez estaliz gero. Eta horrela jarraituko dugu beste guztiekin. Denekin bukatzen dugunean, 24 ordutan osgailuan edukiko ditugu. Denbora pasatzerakoan, xerrak lauskituko ditugu, eta plater baten utziko ditugu. Oliba olioarekin, perresilarekin eta berakatz txikituarekin nahastuko ditugu. Eta hemen bukatzen da gaurko errezeta. Orain, on egin eta gozatzera!